Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu behar izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkasurik eraman gaitzala bizitzara. Egin izan du motoik. Jainko jauna, zugan itxaroten dutenen indarra, entzun bihotzonez gure otoitza. Eta zugabe, gizakiaren aurreriak ezer ez baitezakeen, emain duzu beti zure graziaren laguntza, zure aginduan betez, zuretzat atsegin gabe izan gaitezen, gogoz eta egitez. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erregeen liburutik. Egun haietan Elias Orebeako jagoikoaren mendira etorri eta hango hartzulo batean sartu zen jaunak onera esan zion. Atera eta zaude mendian jaunaren aurrean, jauna igaroko baita. Ara, arren aurretik, haize azkar handi bat igaro zen, mendiak urratzen eta arkaitzak borrokatzen zituela, baina jaunak ez zegoan hau. Haizearen ondorean lur ikara, baina jauna ez zegoen lur ikara. Lur ikararen ondoren zua, baina jauna ez zegoan soa. Soaren ondorean haize goxoa, zuzlurra. Ura entzutean orduko aurpegiak soil gainekoak ez dali, zuen Eliasek atera eta zutik gelditu zen hartzukoaren aurrean, eta mintzo bat etorri zitzaion. Zer ari zera hor Eliasek erantzun, jauna diren guztien jagoikoa, zuganako, garrez, zutanago, Israelo, semeek, zure elkargoa bazterra utzi dutelako eta aldareak irauli eta zure profetak ezpataz hildituztelako. Ni bakarrik gelditu naiz, eta ni ere hil nahi naute. Jaunak esan zion, zoaz atzera, etorri zeran bidetik, basamortuan barrena, Damaskora, ara iritsitakoak gantzutu ezazu, Hazer Txiriako errege, gantzu Geu ere, Nintxiten semea, Israelgo errege, eta zure ondorengo profeta bezala gantzutu egizio, Zapaten semea, abeneko bakoa. Jaunak esana. Jauna Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei, ez bilatu lurrean ondasunik, sitsak eta erdoiak jaten bai dituzten, eta lapurrek zuloak egin, eta ostu egiten dituzten. Bila itzazue zeruan zuen ondasunak, han ez sitsak, ez erdoiak, ez bai ditu jaten, ez da lapurrek zuloak egiten eta ostutzen ere. Izan ere, ondasunak dituzun lekuan, handuzu bihotza ere.
Begia da gorputzaren argia. Beraz, zure begia argi badago, zure gorputz osoa argitan egongo da. Baina zure begia gaixorik badago, zure gorputz osoa ere ilunpetan egongo da. Eta zugan daukazun argi bakar hori iluna bada, azer ilunpea. Jaunak esana. Jesusek erakusten duena aditzen degularik, ohartzen gera mundu hontako errealitateak estimatzen zituela. Osasuna, maitasuna, mundu hontako gauzak ikusten dugu, ikasleekin, arrantzura joaten, edo mendia, edo halako toki askotan ohartzen gera Jesusek mundu hontako errealitateak estimatzen zituela. Jendea goseak zegoelarik, jaten ematen ziren, triste zegoenak saiatzen zen konsolatzen, eta modu hortan jokatzen zuela ikusten dugu Jesusek gure eguneroko bizitzan behar ditugunak eta estimatuz eta jendeari lagunduz. Baino, aldi berean ere ohartzen gera, ez digula bakarra mundu hontako ondasunetaz hitz egiten, baita beste munduko etaz ere. Por eso, cuando Jesús de vez en cuando nos recuerda esta realidad, que los bienes imperecederos, los bienes eternos, los bienes de allá arriba, los bienes del cielo, son más importantes que los de la tierra, no lo hace para que vivamos como despreciando las cosas de este mundo, o no teniéndolas en aprecio, o pensando como si fueran malas o algo del estilo. De ninguna manera. Jesús quiere que estimemos la creación, que aprovechemos también como un don de Dios y también tengamos una estima y una buena administración de los bienes materiales, pero sin caer en el materialismo, sin quedarnos solamente vivir para lo material o solamente para acumular riquezas o solamente pensando en eso. Por eso recuerda en este Evangelio esta realidad central. Les dice, no acumuléis en esta tierra bienes o porque se nos va a comer la polilla o se van a enroñar o van a venir unos ladrones a hacer un agujero y robar. Quiere decir Jesús que los bienes de esta tierra son buenos pero también son perecederos, se acaban, no son absolutos. Y por eso dice que si ponemos nuestro corazón en algo totalmente que no es absoluto, antes o después quedaremos defraudados. Es una idea que quiere Jesús que tengamos claro. Por eso nos dice buscar y acumular los bienes del cielo, de allá arriba. Quiere que veamos como un mayor tesoro una obra de misericordia hecha con caridad, con compasión, que una joya, o que le demos más importancia a la justicia, al bien, o a querernos unos a otros, que a tener otro tipo de bienes materiales, etc. Pero, repito, no porque Él quiera que tengamos una especie de desprecio o no aprecio a las cosas de este mundo. Él siempre quiere que las utilicemos, pero no como absolutos y siempre mirando hacia arriba, siempre con otro tipo también, vamos a decir, de perspectiva sobrenatural. Le pedimos a Jesús que nos dé esta forma de ver el mundo, esta forma de ver la vida, así como Él quiere, siempre viendo qué es lo que más vale, qué es lo más verdadero. Eta egin ditzagun orain gure eskaria eskatuko dugu, gaurko egun honetan, beren etxeetatik urruti dauden guztien alde. Kristauetan beti harrera ona harki dezaten eskal ezaregun jaunari. Eta gure hidakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuak bereziki, Bizenta Ezkurdia eta Iñaki Sotil. Jaunak bere baitan hartu, eta handik gure aldetik ezaten eskal ezaregun jaunari. Entzun aita hona bihotzez egiten bizkizugun eskaria, Jesu Kristo gure jaunak bitartez. Amen.
aurkitzen ditugu bizitza honetako janaria eta bizi berriaren sakramentua. Egizu gure gorputza limak ez daitezela gerta inoiz ere, hauen laguntzarik gabe Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokita bai eta zuzen nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoikoa guztitu betieko horri. Ez duzu gure gorespen beharrik, baina zure doaia dugu, zuri eskerrak ematean. Gure kantuek ez dizute zuri aitza handia zen, baina bai guri salbamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen duguna. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kantarena, santua, santu, santua zera, algoiko gure jaunarena, zerutan lurra goresten zute ahnena, osana zuri zeru horietan, osanaka goranena, bereikatua orain da beti gure gana datorrena. Osana zuri zeru horietan, osanaka goranena, bereikatua orain da beti gure gana datorrena. Santu zera bai jaunaren santutasun guztiaren iturri. Santu edizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat zen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruntzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau bere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalongo berdin kaiz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaiz data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kalizak eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak batek zela. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldu duen zure bizar.
eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eriz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizero itxaropenean joan diran gure sedeak eta hildako guztiak, bereziki Bizenta eta Iñaki. Arritzazu zure orpegiaren argitan. Errokizak izkidu arren, guztiok betiko bizitze ditxizagun. Jangoikoaren ama Maria Doatsuarekin, San Jose, bere senarrekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gore zeitzagun Jesu Kristo zure serbiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuria eta jangoiko guztien horre Espiritu Santuarekin batean, oso eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salpatzaileak, agindu eta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaita ondela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea guztien dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure negatuei. Eta zure gogoa den bezala eman duzu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Pakea beti zuekin. Baina zuen pakea ekarri. Jangoikoaren pentsatzen zuen zertatzen munduko berakoa errokin jauna. Jangoikoaren pentsatzen zuen zertatzen munduko berakoa errokin jauna. Jangoikoaren pentsatzen Una hemen jangoikoaren bilotxoan munduko bekatu kentzen duena zorion suak jaunaren airakituak.
Elizak zurekin badirela adierazten du. Ekar bezala zure Elizan guztiok elkarrekin bat egitela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Erika zaitzatela jainko guztiadunak aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren batean. Aige